Ia betero bezala laboral kutsaren albisteak. Maiatzean laboralak aseguru berria atera du, bizikleta elektriko, patinete eta mugikortasun personaleko ibilgailuentzat. Pertsonalizatu egin daiteke eta online kontratatu. Kiroletan laboral kutsatimek Frantziako turraren gonbidapena jaso du eta hainbat ekitaldi egin dira laboralak babestuta. Emakumeentzako txirrindularitza probak, Iruñan, Eibarren eta Durangon, Donostian, enpresen lasterketa, Basaurin, mitin paralimpikoa eta mendian hainbat proba. Domusan teknik, etorki, aldapagora, lekeitiu mendi martxa eta kolitzako errekorra. Horrez gain laboralak debabarnako ekintzaileentzako konektatuz ekitaldian parte hartu du eta era askotako ekitaldiak babestu ditu. Ekonomisten elkargoaren urteroko foroa, musika bulegoa sariak, Bilboko zazpikaleetako muagaren astea eta oso ekitaldi berezia. Brain and Music, musika eta garunaren osasunari buruzko informazioa elkarrekin Hau Biza Fundazioaren eskutik. Hori guztia maiatzean izan da, ekainean gehiago.